150 urte baino gehiago dituzten dike hauek itsas museumeko bildumako ontziak barneratzen dituzte. Lehenengo dikea 1878koa da, beraz 152 urte ditu jada. Ontzien konponketarako zabaldu zen, eta helburu berdinarekin jarraitu zuen euskalduna ontziolan bihurtu zenean. Hala ere handik gutxira ontziak eraikitzen hasi ziren. Eraikitako lehenengo ontzia Portugangilea da, 1902 urtekoa. Egun museoan ikus daitekeena bere bildumaren parte izanik. Euskalduna ontziolakoa da baita ahauntz atoiontzia, jatorriz andelontzi bat zena. Dikeetan ere, Ugartek munduari buelta eman zion bela ontzia dugu, zahar berritzen ari garen antzustegi ontzia edo atletiken gabarra mitikoa. 1905ean hirugarren dikea eta ponpa etxea eraiki zituzten, eta Karola Garabiarekin eta Kaisoiarekin batera garrantzi handiko bilduma osatzen dute. Egun, guzti hau, Jesus Lizasoren eskulturekin, EHUko ikasleen obrekin eta mota guztietako itsas elementuekin osatzen da. Bizinaikateak, buiak eta ingurak.